hemendik gutxira bi egunetara edo horrela egiten dugu bi hilabete gaudela greban kirolkudeaketako jendea. Ja patronalarekin ja ez dago harremanik, gaur egun daramagu hiru, lau aste ja ez dutela gurekin hitz egiten, beraiek bota ziguten bere azkeneko proposamena, guri langile hoi ez dago, ez gaudea ados proposamen horrekin, gutxi iruditzen zaigu eta jarraitzen dugu borrokan, eta esan dudan bezala, hasieran esan dudan bezala, ba hemendik bi egunetara ba bi hilabete egingo ditugu. Guk eskatzen duguna lan hitzarmen duin bat gure sektorako. Patronalak orain dela ja hiru lau aste bota zuen azkeneko bere azkeneko proposamena, eta ez gaude baterea dos proposamen horrekin, horregatik jarraitzen dugu greban eta borrokan. Eskatzen dugu soldatak IPC-a igotzea, beraiek ematen digute edo lauterdiaraino, baina gutxi iruditzen zaigu soldata, gure soldata txikiekin olako igora ez da nahikoa. Egia da, ba, gogorra egiten dela hemen greban egatea, bi hilabetez greban mantentzea, baina beharrezkoa da, gure duintasuna eta gure lanpostua jokoan dago, eta gogor eta tinko jarraitu behar dugu. Aupa guk!